Kaixo familia, zegoen zabiltzate, hementxe gaude bueltan. Bueno, gaurko proposamena bizkotxo bat egingo dugu, olo edo abena o dalakoa, berdina dela. Eta gero, platanoakin, arrautzak, legamia, esne pixka bat, eta gero nik botako dizkiot txaurrak eta txokolatesko pelotita batzuk. Bueno, ingo duguna da, lehenengo nastuko dugu platanoak, arrautzak eta esnea. Eta gero, irina pasako dugu koladoretik aurrekoan bezala, eta legamia ere bai, eta ordu. Hau ez dena ondo nastuta daudenean, hau botako dugu, gero txaurrak eta txokolatia, eta labean sartuko dugu. 180 gradota. Hau egiten dugun bitartean, inbar duguna da, labea piztu, gogoratu zaitezte, hori pizten duguna labea, pixkat berotzen juteko. Bale? Bueno, haber denan artian, zozo fundamentoak egiten dugu, animatu zaitezte, bale? Gero bukaeran, badakizute beti izaten dutela, argazkitxo bat animatzeko. Bueno, naizte, arte. Kaixo, hementxe naiz bueltan. Bueno, lehenengo gauza, platanoak txikitu ditugu, platanoak txikitu ondoren arrautza bota dugu, esnea bota dugu, eta guain hemen ikusten duzu koladero itxo dago, honekin inetena da irina pasa. Niretzateko askoz irina grumoi gabe gelditzen da, eta hor guain irina legamia botako dugu honea, ondo nastuko dugu, eta berriro botatuko gea. Bueno, ezer arte, animo, eta utxi! Fiskanak. Bueno, hementxo bueltan. Ja, bota dugu irina, dena nastuta dakagu, orduan ingo duguna da. Nik molde honetan dena da burina pixkat pasa eta gero irina, ez bizkotxoa hor pegatzeko. Eta orduan, oain ingo duguna da, hau dena honea bota, honea botako dugu. Eta gero, labia 180 gradota, eta labearen barruan ingo duguna da, labearen utziko dugu ireki gabe, bizkotxoa ez jisteko, eta 30 minutu. Ikusten badezue besten dala, igual irikin behar da, eta zozer gainean jarri, baina printzipioz 30 minutu. Animatu, eta lehen esan detena, ez arduratu osagaian kantitatetaz, gero jarriko dugulako bidotxoan, bai? Hau ja dena, bota dugu, mingaina gogoratzen sartzen zertzan, eta, bueno, bagoaz, mentxe, hau botako dugu, eta labean sartuko dugu, eta, bueno, ea ze ateratzen den. Denon artian animatu, bai? Zer muzaudete zuen falta botatzen detela beti izati zuete badakite. Bueno, hau botako dugu, eta laizter arte. Bueno, hemen txenez bueltan. Ikusten dezute, jala betik atea dut, ostu da, eta badakizue, aprobetxatu, jantzazue, badakizue beti bizkotxo busketatxo bat, fruta busketatxo bat. Zain zaitezte, dagoeneko ja kalian zaudete pasiatzen. Ea guk helduak ere esatatzen gehan, bale? Bueno, muixo handi bat. Agarra dago.